berea, vale, hau alde batetik. Vale, listo, eskerrik. Bai, hasiko gara, bai, egunon dan hori, eta gatikako udaleko azaroko oiko osoko bilkurari hasiera emango dotzegu. Eguneko aztergaiagaz hasi aurretik nik proposatu nahi dodaz presasko 2 puntu sartzea gaurko gaiordenera. Alde batetik izango zen, danok dakigunez abenduaren 3 Euskararen eguna dalez, ako bada elkarten entitate eta eragile ezberdinen artean sorturiko bestelako entitate bat, Euskararen inguruan batu dana, eta bueno, guzti hauek Euskararen nazioarteko eguneko manifestu bate proposatu digute, eta hauze berau sartu nahiko genuke gaurko gai ordenean. Eta gero bestalde, duela 3 asteko lehendakariaren dekretua, dekretua den ondorioz, ostalaritzaren itxiera dela eta, Gatikako udalak, Gatikako ostalarieri edo beraien jarduera hori dekretuaren ondorioz itxi behar dutenei bideratutako laguntzen proposamena. Baita ere da, gaurko egunean, gai ordenean sartu nahiko genuke. Beraz, lehenengo eta behin, presasko 2 puntu hauek bozkatuko genituzke, ea 2 puntu hauek gaurko gai ordenean sartzen baditu. Bai, beraz, lehenengokoa bozkatuko dugu, abenduaren 3ko Euskararen eguneko manifestua edo adierazpena sartzea. Bildu? GTI? Bai. Eta EAJ? Bai. Beraz, gaurko gai ordenean sartzen da, eta bestalde, Gatikako ostalariei, beraien egoera dela eta diru laguntzak emoteko proposamena sartuko dugu gaur gai ordenean. Bildu? GTI? Bai. Eta EAJ? Bai. Beraz, gai ordenean sartzea onartzen da. Hau honela izanik, eguneko aztergaien artean, lehenengoko puntuagaz hasiko gara, arteko akta onartzea hala badagokio. Badau zeu zer esateko honen inguruan? Ez? Hurrengo puntura paseko gara. Bigarren puntuan, alkatetza dekretuen kontu emotea dekogu, eta honen inguruko hausnarketa edo azalpenak azaroak 11ko batzordean eman ziren, ez dakit nonok zeu zer gehiago badeko honen inguruan esateko. Orduan, hurrengo puntura pasako gara. Hurrengo puntua izango litzateke 3. Bake epaile ordezkoa izendatzeko proposamena. Dakizuenez, hemen aldaketa batzuk egon direnez, bake epaile ordezko berri bat beharrezkoa da. Honen inguruko azalpenak eman ziren informazio batzordean eta bertan diktamen bat egin zen. Gaia, ziren azalpena, bake epaile ordezkoa izendatzeko proposamena. Otsailean prozesua hasi zanean eta iragarkia Bizkaiko aldizkari ofizialen argitaratu zenean, D.B. Andreak soilik egin zuen eskabidea bake epaile ordezko lanposturako. D.B. Andrea bake epaile ordezko lez izan da bezala eskatzea Euskadiko Auzitegi Nagusiko gobernu salari bidaltzea da proposamena. Diktaminatu egin zen eta Bilduren 2 abstentziorekin, GTIren 2 abstentziorekin eta EAJaren 4 aldeko bozkekin. Beraz, diktamen berbera mahai gainean jartzen dugu gaur plenoak onartu dezan ala ez. Bozkatzera goaz, Bildu? Guk bozkatu aurretik informazio pizka bat gehiago behar dugu, aurrekoan ahaztu zitzaigun galdetzea, ia emakumea, izena mondauen honek euskara dakien, alaztakien. Badakit, legez ezin zaiola behartu, edo behintzat ezin dala esleitu olako perfilik, ez da? Nahikoa dala espainola izatearekin, eta adinez nagusi izatea, eta inolako prozedimendurik ez izatea zabalik zerean. Eta jakin nahiko genuke,
ia euskalduna dan. Honek baldintzatuko dau gure boska. Nik dakidala ez dago akreditatu. Ez, nien natorra akreditazioa eskatzen, baina ia kapasa dan euskaldun batekin euskaraz aritzeko dagozkion gaien inguruan. Hala espada, guk ezeskoa bozkatuko dugu. Momentu honetan ezin bazaigu informazio hori eman, gu abstenituko gara. Bale, nik ez dakit ze pertsona hau begiadagatik bizten dela, nik biztaz bai ezagutzen dut, baina ez dut inoiz berarekin konversazio bat izan, orduan ez dakit zer nolako euskera maila daukan. Nik bintzat ezin dut hori gaur hemen ziurtatu. Ez dakit beste norbaitek modu pertsonalean gehiago ezagutzen badu, horren inguruan zerbait esan alda dauen. Dakigun bakarra hori da, bera dela aurkeztu den pertsona bakarra, eta beraz, tramiteak aurrera egin behar duela, hori bai, gero. Bale, gure kasuan, entziko diogu hori, abstenituko gara eta listo. Bale. Dana dela, pendiente geratzen da, berberarekin hitz egitea, eta ea, zein nolako euskera maila guretzako garrantzitsua dalako baita ere. Baina ez dakit ziurtatuta ez dauka, eta gero elkarrizketa maila, baina ez dudan ez berarekin hitz egin, ez dakit. Bale, GTI? Era berean, bildu esan duen argumentu bardinek ze uste dugu euskeran erabilera garrantzitsua dela ulertzeko bakarrik beste barik herriko jenteari, ez? Eta horrexagatik baita ere abstenituko gara. Bale. Eta Jota? Bai, gure kasuen, naiz eta euskera garrantzitsua izan eta hori argi dakogu, besterik ez daku presenta aurkeztu eta egotea bai garrantzitsua da. Beraz bai. Bai, eskerrik asko. Beraz, onartuta geratzen da. Bidaliko dugu orduan honek akordio honen emaitza bidaliko dugu, esan bezala Auzitegi Nagusiko gobernu salari, proposamenakin. Dana dela hori argi geratu dira. Honen emaitzagaz. Bai, baina hau ordezkoa da. Guk titularra badaukaguia da, eta bera bai da euskalduna, eta hau ordezkoa izango litzateke. Bai, urrengo puntua, azaroak 25 adierazpena, gaur azaroak 25 da, nazio arte mailan indarkeria matxistaren kontrako eguna, nik badakit bai udal honek eta udal hau osatzen dugun alderdi politiko ezberdinek konpromiso sendoa daukagula berdintasunaren alde eta indarkeria matxistaren kontra, eta beraz, hau honela izanik gaurko egunean, zelan ez, adierazpen bat egon hartzea garrantzitsua ikusten genuen. Hemen hainbat adierazpen zirriborro edo proposamen egon dira, eta egon daitezke, alderdi bakoitzak berea dauka, bestelako erakundek ere berea daukate, baina, azkenean bilduk aurkezturiko beraien adierazpen proposamenetik eta udal gobernuak eudelen proposamena egiten zuen heinean, talde bien artean, erdibideko batera heldu gara, eta testu bakarra aurkeztuko dugu gaurkoan, idazkariak pegarik ez badauka, batzordean ez bait geneukan oraindik testu bateratu hori, eta ez zen diktaminatu, baina idazkariak pegarik ez badauka, esan nahi dugu, talde ezberdinen artean akordio batera heldu garela, eta testu bakarra izango genukela, gatikako testu bakarra, azaroak 25ko adierazpen bezala gaur mahai gainean jartzeko. Idazkariak dauka honen inguruan zeu zer esateko? Hau batez onartzen dozu aldaketa hau, ez? Orain tratatzea, hauze. Normala da diktaminek izukiteaz ez dozu
lehen aurretik adostu eta ez da informazio batzordetik pasa. Baina, bueno, hau batez onartzen badozu testu berri hau bozkatuko dugu, ez? Vale, orduan, talde guztiok ados bagaude proposamen bateratu honetan, zuk ez duzu inolako pegarik jarriko. A ber, irakurri testua eta bozkatu. Vale. Bueno, badan hori ondo badirotzu zue, honintzek irakurriko duzu mesedez testua? Azaroak 25. Emakumeen kontrako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna. Adierazpen. Bai, parkatu. Alberto? Dot importantea dela, honintzek irakurriko duen testuan nik bi errata ikusi ditut. Igual, hobe da, aldez aurretik horiek zuzentzea, behin betiko behitu. Eta oso simplea da, Lehenengo orrialdean, azalekoan, 3. paragrafoan, bukaera aldean, hau da, betik hasita, paragrafo horretan betik hasita, 4. lerroan, drisi dago jasota, krisi jaso beharrean. Ikusten duzue? Parkatu. Emakumeengan zuzenean eragindako indarkeriaz gain, drisi honetan, eta nik uste dut krisi, bai. Eta justo horren azpian, ekonomidoa agertzen da, ekonomikoa agertu beharrean. Listo. Honintzek ziur irakurriko zuela zuzen, baina bueno, vale. Besterik gabe, parkatu. Eskerrik asko, Alberto, eskerrik asko. Bigarren edo 3. begirada hori jartzeagatik, hemen beti ariniketan goaz eta gauza asko pasa egiten jaku. Eskerrik asko. Vale, Gatikako udaleko adierazpen instituzionala azaroaren 25, emakumeen kontrako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna. Azaroaren 25, emakumeen kontrako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta Gatikako udal honek bere egiten du gure lurralde, herrialde eta herriak indarkeria matxistarik gabeko gune gisa eraikitzeko ardura. Eta lehentasunezko konpromiso politikoa berresten du. Indarkeria mota horren adierazpen guztien kontrako borrokan. Egiturazko jatorriaren eta betikotzen duen normalizazioaren eraginez indarkeria matxista ugaltzeko aztegi bat dira. Konfinamenduak, mugimendu murrizketak eta harreman mugek agerian utzi dituzte beren gordintasun osoz indarkeria matxista mota desberdinei aurre egiten ari diren emakumeen egoera oso ahulak. Pandemiak sortutako egoeran arreta jarri behar dugu beren etxeetan, lanetan eta bizi espazioetan bizirik irauteagatik indarkeriari aurre egiten ari diren emakume eta neskengan. Gizartearen aitorpen eta elkartasun osoa merezi dute. Testuinguru horretan, isolamendua, babesgabetasuna eta ikustezintasuna saihesteko baldintza egokiak sortzeko lanean jarraitu behar dugu. Horregatik, aurten, Euskal Herrian hildako 4 emakumeak gogoratu nahi ditugu, bereziki gaur, bi EAEn eta beste 2 iparralden. Errealitate mingarri horrek gizarte gisa interpelatu egiten gaitu. Lanean jarraitzeko eta mobilizatzeko konpromisua hartzeko. Horrela gerta ez dadin. Litekeena da, matxistak beste bazterkeria edo indarkeria elementu batzuetatik elkarrera egiten duen kasu konplexuagoei erantzuteko beharra areagotzea. Izan ere, bikotekide horiek edo beste gizon batzuek emakumeengan zuzenean eragindako indarkeriaz gain, krisi honetan beste indarkeria mota batzuk areagotu dira. Hala nola, ekonomikoa, erakunde gisa gure betebeharra da emakume eta seme-alaba guztiek beren egoerarako arreta egokiena jasotzen dutela bermatzea. Konpromiso politiko argia behar dugu. Gizarteak erakundeei eskatzen baitie emakumeen aurkako indarkeria matxista lehentasun politiko bihur dezatela. Inoiz ez bezala zerbitzu publikoen eta erakundeen laguntza eta baliabide guztiak izateko
emakumei beren askapen berreskuratze, ahalduntze eta autonomia prozesuetan laguntzeko garaia da. Mugimendu feministarekin bat, Gatikako udal honek krisiaren lehen unetik ahotsa altzatu duten horiek, konfinamenduan gatibu hartuta egoeran zeuden emakumei eta euren seme-alabei arreta emateko eskatu dute. Eta behin deskonfinamendua iristerakoan emakumeengan izango zituen ondorio bereiziak begien bistatik ez galtzeko. Horregatik, indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko egun honetan, gizarte feminista justu eta ekitaztezko baten aldeko aldarrikapena egiten dugu. Eta bide horretan, eraikuntzan, Gatikako udalak konpromisu hauek hartzen ditu. Indarkeria matxistaren biktima diren emakume eskubideak arreta prozesu osoaren erdigunean jartzen ditu. Haien beharrak eta eskaerak entzun eta aintzat hartuta. Babeserako, arretarako, erreparaziorako eta berriz ez gertatzeko bermerako eskubidea bermatuko duten politikak bultzatuz jarraituz. Behaketa hobetzea, indarkeria egoeratan dauden emakumeen forma eta profil berriak hautemateko eta horien aurrean azkar jarduteko. Aurreko puntuan identifikatutako beharrei behar bezala erantzuteko ezinbestekoak diren programak, neurriak, zerbitzuak martxan jartzeko edo indartzeko. Laugarrena, 2021ko aurrekontuetan ez du murrizketarik egingo alor honetan. Bosgarrena, indarkeria matxistei erantzuna emateko Gatikako udalak berdintasun plana garatzen jarraituko du, herri talde eragileekin batera koordinatuta. Seigarren da, erakundeen, udalen, foru aldundien eta Eusko Jaurlaritzaren arteko lankidetza eta koordinazioa eskatzen da. Baliabideak bermatzeko eta beharrezko ekimen guztiak abian jartzeko, beren eskumenen esparruan. Zazpigarrena, indarkeria matxistaren edozein formari aurre egiten dioten emakumeentzako arreta eta laguntza zerbitzuak mantentzea, hobetzea eta egokitzea, ikuspegi konpontzailearekin, erakunde bakoitzaren eskumenen esparruan. Zortzigarrena, emakumeen ahalduntzeari eta gazteen artean indarkeriaren prebentzioari laguntzeko programak bultzatzea, etorkizuneko indarkeria egoerak eragozteko funtsezko tresnak diren aldetik. Bederatzigarrena, nerabei eta gazteei zuzendutako eta egungo egoerari egokitutako sentsibilizazio eta formazio jarduera iraunkorrak abiatuko ditu emakume eta gizonen arteko harreman parekideak sustatzeko xedez zehazki. Hezkuntza sexu afektiboa lantzeko, indarkeria matxisten askotariko adierazpenak desnaturalizatzeko, baiezko onespena lantzeko, maskulinitate ereduak lantzeko eta abar. 10. Indarkeria matxista jasan duten emakumeen erreparazio eskubidea lantzeko egungo egoerari egokitutako jarduera iraunkorrak landuko ditu. Omenaldiak, zineforunak, aditzera emateko ekimenak, kaleen izenak edo jardunaldiak. 11. Erakunde honetatik, hau da, Gatikako udaletik, mugimendu feministarekin bat hartu dugun konpromisoa berretsi nahi dugu. Indarkeriarik gabeko gizarte demokratiko bat eraikitzeko bide eta tresna nagusia den heinean. Eta 12. Bat egiten dugu mugimendu feministak azaroaren 25-erako deitutako mobilizazioekin. Eta gizarte osoari ere dei egiten diogu mobilizazio horretan parte har dezan. Da, eskerrik asko, irakurketagatik eta bozkatzera pasako gara. Bale? Bildu, GTI, Mikel? Bai. Bale. Bai, Mikel? Bale.
eta EAJ... Baietz. Bai, horregatik, indozunean ja, bale. Espada. Eta EAJ... Bai. Bale, beraz, hau batez onartuta geratzen da, idazkari, dana ondo, ezta? Bai, hau batez onartuta, gero. Bale, oso ondo. Urrengoko puntua, 5. Euskararen nazioarteko eguna 2020 abenduak 3. Inoiz, inork pentsatuko ezukeen eran jo gaitu gaitzak. Besterron beste gaitzaren ondorioek. Mundu osoa, gizarte guztiak, egitura guztiak, pertsona guztiok jarri gaitu geure benetako neurriaren aurrean. Buruz buru. Kupidarik gabe utzi du agerian ahaztu nahi genukeen zerbait. Zaurgarriak gara, zaurituta gaude. Erantzunkizunaren bidetik heldu diogu erronkari, denon indarrak batuz. Bai baitakigu ez dagoela beste irtenbiderik. Euskararen hiztun elkarteak ere sufritu du pandemiaren eragina. Bereziki erabilera mailan. Zentzu horretan erakunde publikoen konpromisoa sendoa eta egindako lana handia izanagatik ere ezin izan diogu nahi bezala erantzun. Euskaldunok, baina ezin dugu ahaztu badela funtsezko ekarpen bat, gizarte ahalegin itzel eta miresgarri horren osagai ezinbestekoa eta geure esku soilik dagoena. Euskaraz egin behar diogu aurre mundu mailako krisiari. Euskaraz egin behar dugu ilunpetik argira eramango gaituen bidea. Euskaraz sendatuko gara. Euskaraz sendatuko dugu geure gizartea. Euskaraz bezarkatuko ditugu mundu osoko gizakiak. Bat garelako, euskaraz bat mundu osoarekin. Horixe da euskaldunok neurri batean edo bestean euskaraz bizi garen munduko herritarrok, alegia, euskara gero eta gehiagorekin eta gehiagotan erabiliz giza garapenari egiten diogun ekarria. Gizarte kudeaketa aurreratuari gaineratzen diogun balio erantzia. Banaka heltzen diogu, jakina, euskaraz gero eta gehiago bizitzeko konpromisoari. Nahitaezko zutabea baita norberaren egina lori edozein aurrera bidetan oso bereziki gizarte prozesu konplexuetan eta horixe da euskara biziberritzea helburu duena ere. Gizarte prozesu konplexu bat, ertz eta osagai ugari duena. Ongi asko dakigu hori mundu osoko euskaldunok. Badakigu besteak beste euskaldunok euskararen hiztun elkartea osatzen dugula. Eta euskaraldian norberaren erabakimenetik abiatzen dela euskara gehiagorekin eta gehiagotan erabiltzerakoan inguruan hainbatetan sortzen zaizkigun oztopoak gainditzeko bulkada. Baina badakigu era berean ezinbestekoa dugula elkarrengana biltzen gaituen bulkada ere. Norabide biko vektorea baita euskara eta euskaldunok lotzen gaituena. Euskarak herri egiten gaitu. Euskal hiztunon komunitateak egiten du euskara orainaren eta etorkizunaren hizkuntza. Bide horretatik heldu zaizkio beti euskarari aurrera pauso behinenak, norberaren eta gizartearen konpromisoak sendo uztartzetik. Unean uneko beharrizanei euskaraz erantzuteko erabaki sendotik. Etorkizunerako bidea euskaraz solatzeko euskal instituzioek gizarteak eta gutariko bakoitzak egindakotik. Euskaraldiak eskaintzen digu aurten berriz ere zailtasunak aukera bilakatzeko abagunea. Krisia aukera bihurtzeko lanabesa. Ingurumari aldrebezean dator, espairik gabe aurtengoa. Eta horrek areagotu egingo du guztion eta bakoitzaren konpromesuaren balioa. Administrazio eta erakunde publikoena barne. Aurtengoan balio berezi batez apainduko da, ahoa bizi, belarria prest eta bihotza kartsu dugun guztion ekimena. Aurtengoan inoiz baino erabakigarriagoa izango da euskararekiko gertutasunezko keinu praktiko oro. Euskal hiztunongatik zein euskararen zabalkundean erderetatik lagundu nahi dutenengandik datorrela ere. Esan nahi berezi batez jantziko da aurten, ezinbestez, euskara gehiagorekin eta gehiagotan erabiltzeko ahalegina. Egokitu zaigun atakalarritik ateratzeko erabakiari, euskaraz ateratzearen ezinbestekotasuna erantziko diogu euskal hiztun naiz euskararen lagun orok. Izan ere,
Bagenekien euskaraz etorrela geroa. Euskaraz ere mintzo dala etorkizuna. Eta aurten beste zerbait ikasi dugu. Egoera zaietatik ateratzeko eginalean lagungarri dugu euskara. Bide lagun ezinbestekoa. Krisialditik sendoago ateratzea helburu dugun honetan, erabili dezagun euskara ere aurrera egiteko lanabez gisa. Euskaraz bizi berritu behar dugulako geure gizartea. Euskararen ahotsa zor diogulako munduari. Euskaraz garelako munduko herritar. Euskara aurrera bidea dalako. Hauze da, aurten akobak proposatzen dozkun euskararen egunerako adierazpena. Parkatu, alkate. Bai. Unintzain, nekane zu egin dago? Claro, nekane lehen beste leku batean zagoen, eta, vale. Muntxe, ente. Ez dut ikusi, vale, perfecto. Dana ondo idazkari? Bai. Bai, esan bezala... Nekane ez dut ikusten. Eskuen, Bai. Distantzi dekez mantenidote, bai. Orduen, irakurri dodan hau da, aurten akobak proposatzen dauen euskararen egunerako adierazpena. Eta bozkatura pasatuko gara. Bildu? GTI? Bai, bagara. Oso ondo, Iñaki! Bai. Ederto, Iñaki. Eta EAJ? Bai. Oso ondo, beraz, aho batez onartuta geratzen da. Bale. Gai ordeneko 6. puntua, esan bezala, lehengualdian imeiez bidalitako dokumentua dekozue, Gatikako ostalaritza jarduera gauzatzen duten eta Gatikako egoitza fiskala duten ondasun erkidegoei, sozietate zibilei, nortasun juridikorik gabeko erakundei, pertsona juridikoei eta pertsona fisikoei diru laguntzak emateko deialdia. Baldin eta dekretu honen eraginpean badaude. 36/2020 dekretua, urriaren 26koa, lehendakariarena alarma estatuaren adierazpenaren eremuan, egoera epidemiologikoaren bilakaeraren ondorioz eta egoera horren edapena geldiarazteko, gaixotasunak eragindako infekzioak ekiditeko prebentzio neurri espezifikoak zehazten diren. Honako hau, azaroaren 29/2020 dekretuak aldatu duelarik. Beraz, honek zer esan nahi dau. Lehendakariaren azken dekretuak, urriaren 26koa eta gero azararen 20koaren ondoriozko ostalaritzaren itxiera dala eta honekin egin nahi duguna da Gatikako ostalariei, Gatikan jarduera hori daukatenei, eta horregaitik tituluan hain zabal jarri dugu, aukera ezberdinak dauzelako, hemen ostalarien artean, pertsona juridikoak daude, ondasun erkidegoak daude, autonomoak, egoera ezberdin daude, beraz zabal jarri dugu, denok aukera izan dezaten, eta gero, bestalde, maiatzean luzatu genituen diru laguntzen antza handia dauka, baina orain honetan bakarrik ostalariei zuzenduta, eta gero, idazkariak eskatuta egokiago ikusten zuen konkurrentzia bat egon behar izatea, eta horregaitik puntuaketarena jarri dugu, bai? Beraz, justifikatzen dituzten gastuen arabera, puntuaketa bat emango zaio, eta gero, ogasun batzordeak erabakiko du, zenbat diru laguntza ematen zaion eskatzaile bakoitzari, euro bat eta 1000 artean. Horrere bai, egoki ikusten zuelako idazkariak, horkila bat edo tarte bat zabaltzea eta zuzena izan daia. Hori da, maiatzarekin daukan berezitasun edo ezberdintasun bakarra. Beste guztia, eskatuten diren gauza guztiak eta bat, eta gero onartzeko eta ordainketa egiteko eta bat, dena bardin izango litzateke. Bozkatu aldetik, igual, taldeek batzordean ez dugun ez auki aukerarik honen ganean hitz egiteko, taldeek zerbait esan nahi baduzue, Bildu? Guk 3 gauzatxo dauzkagu esateko. Lehenengoa, ondo irakurri baduzu ere,
hor izenburuan baldin, baino baldin Bai, jartzen du. akats ortografikoak daude, zuzendu Listo. beharko ditugu publikatu baino lehenago, bai. Hori da. Eskerrik asko. Gero, bestetik, ez dakit guztioi berdin gertatu zaizuen, baina niri dokumentua erabat deskonfiguratuta heldu zait. Ez dakit, igual bada nire ordenagailuaren kontua hemen dauz, salto de pagina batzuk eta paragrafoak ez daude ondo lotuta, baina igual izan daiteke nire ordenagailuaren konfigurazioa. Bazan hori argitzeko, ja guztioi berdin gertatu zaizuen. Nik ondo, paperean daukat gainera eta antolatuta, baina bai ondo imprimatu zen dana. Nik hemen paperean daukat eta bitu zelako saltoak egin dituen, ez daude holan paragrafoan antolatuta. Bueno, berdin dio, Bai, bueno, baina hori, gure artean lan egiteko dokumentua zen, gero publikatzeko ja egoki jarriko dugu dana. Hori da, eta hirugarren zalantza da, aurrekoan ja hainbat dokumentazio aurreratuta daukatenen kasuan berriro dokumentazio guztia sartu beharko dute edo bai, irekiko da berriro prozedura osorik. Bai. Gauza guzti horiek eskatu beharrezkoa da, baina, kontu honetan bestelako gastu batzuk onartuko, bestelako gastu batzuk aurkeztuko dituzte. Bai, kendu ditugu adibidez, aurrekoak COVID-19 aurre egiteko, ez dakite, tresneria, pataiak eta guztiak kendu dugu, ze horiek ja eginda dituzte eta ordainduta dituzte. Eta azken lengoa, honen jarraipena, honen kontrola, udal gobernuak egingo dau, batzorde berezirik edo dituko da honetarako. Ogasun batzordea jarrita dago. Bale. Ogasun batzordeak egingo du. Bale, eskerrik asko. Bai, zuri ez, pare bat gauza, bakarrik. Home, deialdian eskatzen direz, aurreko 6 hilabetetako gastuak. Orduan berez, logikoa da oin eskatzea, onartzen edo argitaratzen den egunetik aurrera, 6 hilabeteko aurretik asko epe horretan gastu horiek. Eta gero bai, idazkariak egoki ikusten zuen, tekila hori egotea baita ere, baina baita ere, udal gobernuak ere egoki ikusten zuen batzuk, beste batzuk, baina gehiago kobratu behar izate baita ere, hori aldaketa nabarmena baita. Bueno, puntuaketaren arabera eta justifikatzen dituzten gastuen arabera. Hor ikusiko da, nork behar duen gehiago, edo zeinek ez hor guk batzorde modura aztertuko dugu eta erabakia hartuko dugu. Bai. GTI? Bai. Bozkatu baino lehenago zeu zer komentatu nahi badozun edo dudaren bat edo badago. Ez da, nik uste dut komentatu dagoela. Nik ondo jaso dut testoa eta, bueno, orokorrean ondo ikusten dut. Eta adostuta dagoen eskero, además, partegaz, oso. Vale, eskerrik asko. Esan beharra dago, oneri lotuta, diru laguntza honetaz aparte, baita ere, esoizko pleno batean azaroan terrazen ordenantzan tasak ere bai parkatzea datorren urte osoan zeharre onartu egindala, eta gero bestalde, atzo ere bai, Ur Patzuergoko batzar orokorrean egon nintzen, eta bertan ere galdera bat egin zen, eta interesgarria da, ez? Eta danok ere jakin dezagun informazio hau. Ur Patzuergoak uztailan hartutako erabakia, saneamendu eta ur horniketa tasa, ostalariei eta merkatariei eta parkatzeko oraindik indarrean dagoela, abenduaren bukaeran arte. Beraz, 3 gauzatxo horiekin, gehi bestelako erakunde batzuetatik etor daitezken laguntzekin, ea ostalariei laguntza hau ondo badatorren daun artean egoerari aurre egin albaiako. Jakin deizuen norbaitek zinegotzi bezala galdetuten badetsuen ia udalak zerbait egin badu saneamendu eta ur hornik eta tasa horiekin, ez dela gure eskumena, Patzuergoarena dela, eta printzipioz, uztailen hartu zen erabakia, indarrean dagoela, eta beraz, kostua 0 dela abendura arte. Jakin deizuen lan. Honela izanik, diru laguntza proposamena bozkatuko dugu. Bildu? GTI? Bai. Eta EAJ? Bai. Beraz, aho batez onartzen da, eta orain, publikatzera bidali beharko da, ez da, Iker? Bai. Publikatzen dugunetik, 10 egun
natural daude. Beraz, saiatuko gara alik eta difusio gehien ematen, jende antera dagien, ez dira asko, ostalariak hemen herrian, eta saiatuko gara gu bai udaletik abizua emoten adi egon daitezen, da zuok ere bai, harremana badaukazu ostalariekin, komentatu, bale? Bai, hauek diez, oinarri arautzaileak, publikatuko dena da, deialdia alkatearena, baina, maiatzan egin genuen moduen, oinarri arautzaile hauei baldintzatuta. Edukia berbera izango da, vamos. Formalismo hautsa da, alkate dekretu deialdia dekretu bidez onartuko da, publikatuko dugu, eta gero batzartu ingo da ogasuneko informazio bat. Bale? Hauzo, eskerrik asko. Bale, akabuko punture pasako gara, eskaerak eta galderak, badau hemen zer komentateko. Bai, Alberto? Hiru galderatxo dauzkago egiteko. Behar dugu, aurreko, osoko bilkuretan bezala, COVID-aren gaineko informazioa, herrian zelan dagoen, gainera berriak ditugu bebai atzodanik, horiek apurtxo bat egunean jartzea eskatzen dizuegu, gero bestetik aurrekontuen egutegirik edo proposatzeko edo daukazuen, edo zer daukazuen aurrikusita, aurrekontuen gainean, eta azkenik urondoko txokoaren erabilera hori zertan dagoen, aurretik egindako lan horiek edo bilkura horiek aurrera jarraituko duten, edo ja behin betikoa aurkezteko asmoa daukazuen, hori dira, eta eskagun zalantzak. Bale, aurrekontuen inguruan nik erantzungo dutzut, bale? Gure asmoa zan, abenduko batzordera ja zirriborro bat pasatzea. Baina, gureagoko geunke, azken eztabaida eta onarpen hala balagokio urtarrileko plenoan izatea oraindik udalkutzako likidazioa pendiente dagoelako eta urtarrilan jakingo dugu zehatz-mehatz ja zenbatekoa izango da Gatikako udalak jasoko duena. Guk aurre ikusita daukagu, baina datu zehatza izan arte, komenigarriagoa litzateke eta kasu honetan urtarrilan jakingo dugunez, hor aportazio berezi bat izango dugunez aldunditik, guk aurre ikusten bat egin dugu, kontrastea egiteko geunden pasadan astean gure aholkularitza ekonomikoarekin, baina COVID-a dela eta positiboa izan da, eta konfinauta egon da, eta orduan datorren asterako gertuta gaude berriro ere kontraste hori zuzentzeko, eta gure asmoa zan, abenduko batzordea baino lehenago, zuoi zirriborro bat pasatzea, lanketa bat egiten joateko, eta gure artean, dudak edo danadalakoak argitzen joateko, eta akordioren bat lortzea posible den, eta gero urtarrilereko batzorde eta plenora eramatea behin betiko onarpenerako. Aurreikuspena hori da. Eta baita ere aurrekontu parte hartzaileak martxan jarri nahiko genituzke. Datorren astetik aurrera, abenduan zehar, guk ezer landu edo adostu baino lehenago baita ere herritarren ekarpen hori izan dezagun dana. Bai, Mikel? Amaitu zu hori, ni horren punturako ez da, neure... Bale, nik honeri erantzungo dotzet, gero nintzet COVID-arena egingo du, nekanek txokoarena eta gero zuk egin galdera, bale? Hau da nik esan beharrekoa aurrekontuen ganean. Honin? Badakizue batzordean komentan hauen moduan, ambulategiarekin hitz egiten egon ginen, Gatikako datuak nahiko larriak zirelako eta kasu asko egon zirezilako, eta medikoagaz berba egin ondoren, ekintza positibo batzuk egitea pentsa gendun. Eta horietariko bat izan zen, sare sozialetan eta WhatsApp bidez eta mezu bat bidaltzea, gure auzotarrei, eta adibide argi bategaz, jenteak ulertu daien, landa eremuko eta gure herritzuetara bebai COVID-a heltzen dela, eta ez dauela salbuespenik egiten, Eta, medikoak zoriendu gaitu, ze mezu honi esker, dino, jente asko hurbildu dan ambulategira eta, nahiko egoera hobeto ulertu dauela eta larritasuna bere bai, kontzientziagoak direzela zelan kontu zibili behar dan, neurri guztiak hartu behar direzen,
eta datuak gatikan hobeagora joan dira. Horrek ez da gure esan, ez dugula jarraitu behar kontuz, ez? Baina bai emoten da horrek, mezu horrek eta adibide horrek zelan astebeten egon direzen gatiken 14 positibo eta horrek zer inplikatzen dauen, ez? Beragaz kontaktu zuzena izan dauen 10 pertsonako, media pertsonako, zelan 140 pertsona konfinatua izan aldugu zen herrian astebetean, adibide hori oso ona izen dela, jentea konturetuteko, benetaz bere oso arazo larria dela eta kontutan hartu beharrekoa. Orduan, gaur ez dakot aste honetako datuek, baina bai pasadan astean ikusi dugu datuek hobera egin dauriela. Orduan alde horretatik, jarraituko dugu bere bai, beste ekintza positibo batzuk egiten, gutxienez jenteak ez ahaztuteko, ez izateko gauza bat astebetekoa, ez, hau gainean egon beharreko gauza bat da. Eta, gero leizurik komenta dauen moduan, eskolan bai okinen duen positibo bat, protokoloa martxan jarri izan, eta azkenekoa izan duguna, udaletxean bertan daukagu beste positibo bat, eta hemen bere bai, protokoloa martxan jarri da, eta, gure egunerokoa apurbet moldatu behar da egoera berri oneri, ez? Baina, azkenean hori da tokatzen zaiguna eta neurriak hartuta eta dana eginez osasun arlotik datozu zen neurri guztiak hartuta, aurrera egiten dugu. Langile batzuek lan egiten ari dira, gure idazkariak adibidez, PCR egiteko pendiente dago, eta egun batzuk etxean egon barko da. Bestelako langile bat administrari lanak egiten egongo da egun hauetan, laguntza bezala, udaleko ordutegia bai murriztuko dugu, 9:00-tik ordu 2:00 jarriko dugu, gaurko egunean zehar bai sareetan eta baita udaleko atean notatxo bat jarriko dugu, baina dena ondo joanez gero, aurre ikusten dugu, abenduaren 2 dana barriroren normaltasunez martxan jarriko zala, barriro ere, kautelasko epe hori pasauta, langile guztiak bueltagoko alzirelako beraien postuetara. Eta gero neka, zuzabiltze Urondoko txokoaren lanketarekin, Urondoko txokoa gelditu da itxi dugu, claro, autobilik eta hori artean, txokoa ez da funtzionako. Bai, txokoa itxita dago, orain ezin dalako zabaldu, baina ordenantza barria, hori, bastakit, abendurako, batzorderako, edo prest daukasunean dokumentua, ez, más o menos? Batzorderako bere egiko dugu, baina lanean gabitzez. Zerbait etun, Bilboto moduan Alberto Garro, lanean gabitzez. Alberto, ondo erantzunak, nahiko? Bale. Mikel, galdera? Nik Ikerreri zuzenduta, eta gehien baten da, askotan kritikatu egiten dutenez, gaur justo kontrario, ez? Oso ondo jasotzen dugu zera gaiak eta beste, eta hori zoriondu bere lanagatik eta animo, pasako dire PCR-ak eta gaitak, eta iongo da bitxu hosti hori. Beste barik. Eskerrik asko, Mikel. Holan izen da, gaurko bilkurari amaiera emoten dutzugu. Eskerrik asko dan hori, kontaktuen gauz, hori esandakoa abenduaren 16an batzordea dekogu, egun batzuk lehenago hasiko gara materiala eta gauzak partekatzen, gainera proposamen bat egin nahi deutzuegu arautzeko plaka fotovoltaikoen ingurun eta bar, eta igual hor egun batzuk lehenago hitz egiten badugu gauzak aurreratzeko hobeto, beraz, kontaktuan egongo gara, baita ere, daukagun WhatsApp talde horretan egunean informazioa partekatzen ebiliko gara, berzein dan virusaren egoera gehien bat hemen udalan, jakin deizuen bazelan funtzionatzen ari garen,